Ongi etorriak, 13. unitate dau, eta azterketa sentitzen du, baina gero eta hurbilago daukagu. Orduan aholku pare bat denbora aprobetxatu. Hilabete terdi honetan egiten duzuenak lagunduko dizue azterketa egoki egiten. Eta bestetik, tutorearen eta ikaskideen laguntza eskatu eta aprobetxatu gainera, zuzen ere burua azterketa hortara jartzeko. Komentatu lasai, ikusten dituzuen gabeziak, ikusten dituzuen beharra, landu nahi dituzuenak, ze azken finean guzti horiek interesgarriak izango dira guztiontzat. Horretaz gain, unitatearen mamiari helduta, 4 ataza ditugu, eta lehenengoak mendietara eramango gaitu pasiatzera, badakizue mendizaletasuna oso gauza euskalduna dela. Eta horren gaineko kantu baten izena eskatuko bagenizu, ziuraski batzui edo denei, ikusi mendizalea, kantua etorriko litzaizueke burura, eta kantu ezagun horren letrak eta musika ezagutuko ditugu eta landuko ditugu. Horretaz gain, mendian egoki ibiltzeko aholkuak jasoko ditugu eta landuko ditugu. Eta azkenik, nahiko gai korapilatsuari heldiko digu. Kobratu beharaldia mendi erreskateak, zuri zer iruditzen zaizu. Mendian gertatzen direnak, gero ondorioa dituztela, helikoptero ekarri behar da, ezakizen jende mobilizatu behar da, horrek noski gasto bat dauka. Eta utzikeriagatik gertatu bada, zer gertatutako, pertsonaren gainean utzi behar da, edo denon artean ordaindu behar dugu. Zakit, modu askotara enfokatu daiteke gai hori, informazio desente jasoko duzue, eta gero mintzasaioan zuen jarrera agertu eta horren gainean eztabaidatuko duzue. Bigarren atazarekin, euskera ikasi edo berreskuratutako 4 lagun ezagutuko ditugu, Rami, Teresa, Jesus Mari eta Michel, alegia, beraiek bere historia kontatu zuten bidaia intimoak dokumentalean, Korrika 16arekin AEKak kaleratu zuen dokumentalean. Dokumentala ikusiko dugu beraz, atalka, bakoitzak atal bat ikusiko du, eta gero mintzasaioan ningo dugu bakoitzak kontatutakoaren, bertan agertzen direnek kontatutako egingo dugu, nolabait esateko berrosatu, eta gainera aprobetxatuko dugu bakoitzak bere esperientzia kontatzeko. Eta nik uste dut nahiko gauza interesgarria izan daitekela, esan bezala, mintzasaioan egiteko. Horretaz gain, beste hainbat ariketa egingo dituzue. Esan bezala, bidaia intimoak dokumentalaren inguruan. Mezu elektronikoak idazteko hainbat laguntza jasoko dituzue, 3. atazan. Sarrera, bukaerak, ideiak lotzeko ariketa bat ere egingo duzue, oinarrizko lotura batzuk jasoko dituzue. Eta, berriz, azken atazan, e-posta idatzi beharko diozue, edo e-mezu bat, edo e-posta mezu bat, idatzi beharko dizue, lagun bati, Euskal Herria eta Biarnoren arteko mugan, duela 1000 urtetik hona, ospatzen den festa baten inguruan. Festa hori ezagutuko duzue, ez dizuet izena esango, ze gero ariketa bat topatuko duzue horren gainean, baina festa hori ezagutuko duzue, eta haren berri, nun gertatzen da, zergatik eta bar, kontatuko diozue idatziz, esan bezala, e-posta bidez, zuen lagun bati, hori ezagutzen ez duen lagun bati, bai. Eta azkenik, bestelakoetan, zehar estiloa, ezean eta ez gero formak, denbora adierazleak, alera eta oi partikula ere landuko ditugu. Eta hori da gutxi gora bera, 13. honek gordetzen digun, edo biltzen duen menua. Honegin, eta ongi izan.